Non egoten zen hemen eskolean? Hon badak honek leharka markina honek eskolok, hortxe guk izan guk eskolak. Hortxe bertan egoan zutela. Eskola bat zan mutilina eta beste bat zan neskena. Bai. Eta, auzoetan eta egoan nolan auzo eskolarik auzo eskolak behu zan. Behu zan, bat eguen Uriben, beste bat Sarrizen, handiko nan behu bai. Behu zan, auzo eskolak behu zan, baina hau, behaldi hau, holakotan eguen beste eskola bat, neskak eta mutinin dako. Osa, holakotan horrean beste bat? Eta hemen. Zailo benten ez eguen auzo eskolek. Zuok zailo bentekoak danak? Ona. Eta oneri zelan dituteakon, zelan esateakon oneri? Herriko eskolak. Herriko eskolak? Gehiago barik. Herriko eskolak. Eta nien, alde batin mutilek, eta beste galdin neskak.